Gaur, hemen, Amaiurko gaztelua izan zenaren oinean, Nafarroa eta bereziki Baztan Bailarako herritarrak elkartu gara, Nafarroa Berrizaltzak Amaiurko bataiaren 800. Urteurrenetik egun gutxitara prestatu dituen ekitaldien berri emateko. Oroitzapena, baina baita ere gaurkotasun handiko aldarrikapen egun bat. Non eta nork hartzen dituen gure egunerokotasunean eragiten duten erabakiak. Erabaki hauek zer egin eta nola baldintzatzen digute. Lan harreman markoa edo gure aurrekontuak duten gastu sabaia erabaki nahi dute gure ordez. Horregatik, 21. mende honetan, subironista edo independentista izatea, ez da inondik ere kapritxo bat. Gure ustez, 21. mendean, subironista izatea behar bada. Ekainaren 8. Amaiurko zelaiak mezu garbi batekin beteko ditugu. Gure arbasoei egin diezaiekegun omenaldirik onena da eta izanen da, Errepublika aske eta burujabe batera eramanen gaituen burujabetza prozesu propio eta herritar baten eraikuntza, non dena erabaki ahal izanen dugun. Amaiurraldia da gure ekarpena. Gure